Gure taldik zehoz alimauke da bost lagun zoro geha, eta gure musikie aldeun leku gexen eta jatzen nahi deu, eta topatze joa bide diferentik. Eta hori, konfinamentun topago inuzen gauzetxuk, eta... Bost asko da, eh? Bai. Oso ondo dau, ikusle moduen nahi dute zen eta zuetzat oso divertigarria bost, alkarrerik einuk eta ondo pasatzen egon gozari eta hori dana, baina bost asko da, logistikarako, etorkizunera begida, planak... Gauze atzutako eta besten zago dauzke, danak bezala... Bentajak eta desbentaja dauzke daneako bezala, eta adibidez, bost egotin alde hon bat da, ardurak sortzen juteienak talde batekin, pixket dimentzioa tartzen jutean nien, banatzen juna aldeu. Eta, Xabi arduratzea gauzea atzutez, Itzi beste atzutez, Jontxu beste atzutez, eta orduan ez dago pertsona batengan dana, eta, gero, aparte lehenu esan dizutena, ez? Gure ingurun dago jendean, Joseba, gure manaiarrak lan mordu eke gurekin, eta... Ekipo zuaz. Hane, Cecilioak, jende osuek, gero eta jende gexo negixe da, alde txarrak dauzkela alde atetik, beste alde atetik, momentu zezonak. Eta dauke hona nik uste dano gaudela proiektu honetan murgildute. Murgildute gaudela, zanet, sakrifikixo batzuk egin berriz ez dekeu. Kalderi hortik zan iguala purbet. Bat espada sartzen horren beste. Danak topera dauzen ondo du gauzie. Danak espada dauzen topera ondo du gauzie. Gora berak az ez da nierreza. Familia bat bezala funtzionatzen pixket eta... Egixe da, baiguel, ez da, involukra iso mailie, tempora dazkari jue, edo pertsona azkare, bai, baina onartzen gehan ikustet geure bizitzen dauzkun beste zereginekin bat eiken. Orduan, bueno, ez dakit. Alde hortatik, familia bat bezala aurrek edo dano, eta uste motibatzen dano. Momentuz, Boston funtzionamentu oso ondo erakutzen dut aldi. Asi gara hola xez egitzen dut. Ondo, orduan ez egin hori galderi ez esan gafi, eta beka. Ja, imaginatzen, amendik hori. Igual urrun hortik torrela eta irula unizengo, ea, jo.